Begiekin idatzi, begiekin deitu igogailuari, begiekin kafea eskatu, begiak arimaren ispilu eta marketing etxen informazio iturri. Begiei iso ari dira teknologoak eta zientzialariak, begiei begira. Begien mugimenduak aztertuz, sailkatuz. Begitara begira. Guri begira dauden begi horiei, begiratzera gonbidatzen zaitugu gaur. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri, beste behin hemen gaituzue, zientzia puntu-puntuan sukaldatzeko asmotan. Norbaitek esan bazigun duela 5 urte begiradarekin mintzatzeko aukera izanen genuela, sinetxiko altzenuen. Begirada batekin haserrea, poza, maitasuna, amorrua erakutsi dezakegu. Baina esaldi osoak adierazi? 12. atal honetan teknologia murgilduko gara bete-betean. Eye tracking teknologia zer den jakiteko. Nola eta zer begiratzen dugun neurtzen eta aztertzen duen teknologia, hain zuzen ere. Arantxa Villanueva ingenieritzan doktorea dugu gaur bidelagun. Arantxa Villanueva naiz, hemen Iruñan jaio nintzen, telekomunikazioetan ingenieria eta doktorea naiz, eta hemen unibertsitatean ere irakaslea, ingenieritza elektrika, elektroniko eta komunikazio sailan. Karrera mailerako proiektu egin behar nuenean, lan bat eskaini zidaten eye tracking gaiari buruz. Elbarri larri batentzat komunikazio sistema bat garatzen. Eye tracking teknologian oinarrituta. Aplikazioarekiko zeukan gertutasunak erakarri ninduen. 20 piko urte daramatzat honetan, ez dut aldatu, oraindik interesatzen zait. Lana oso anitza da eta esparru asko jotzen ditu. Hasteko, oinarrizko azalpena behar ditugu. Zer da eye tracking sistema? Eye tracking sistema baten helburua, begiratzen ari garen puntua asmatzea da. Normalean kamera bat erabiltzen da, eta kamera horrek zure aurpegia eta zure begiak grabatuko ditu. Beraz, zure begirada aldatzerakoan, irudia ere aldatuko da. Orduan nolabait, irudian ematen den aldaketa hori neurtzeko gai bagara, eta hori erlazionatu bazakegu zure begiradaren aldaketarekin, nolabait asmatuko dugu ze puntutara ari zaren begiratzen. Osongi, kontua da zertarako erabili daiteke informazio hori? Adibidez, ordenagailu bat kontrolatzeko, edo eta zertarari garen begiratzen gitatzerakoan, edo supermerkatu batean, saskibaloira jolasten ari garenean, web horri batean lan egiten ari garenen adibidez. Xagua eta teklatua erabili beharrean, ordenagailuari aginduak begiradarekin eman diezaizkiokegu. Ohikoa daia da. Bai, hori errealitate bat eta erabiltzen da. Berez, orain sistema komertzialak dauzkaten aplikazio nagusienetariko bat hori. Elbarretasun handia daukaten pertsonentzat komunikazio tresna bat izatea. Hori izan zen gure ikerketa taldearen lehenengo helburua, gero noski beste aplikazio batzuk ikusi ditugu eta haren noskiari gara beste motatako teknologiak garatzen. Adibidez ala normalean jartzen da ELA gaixotasuna daukaten pertsonak. Gaixotasuna aurreratzen doan heinean, kapazitate motoreak galtzen hasten direla, baina begien kontrola iaia bukaera arte mantentzen dela. Orduan, halako pertsonentzat komunikazio tresna bat izatea begiekin kontrolatu dezakezuna, nolabaitzuk ordenagailuaren pantaila puntu ezberdinetara begiratuz, sagua mugituko duzu eta zenbait aplikazio bereziekin lan egin dezakezu. Bai, hori errealitate bat da dela urte asko, bai. Begien mugimenduaren azterketak aurrera pausu baliotsuak ekarri ditu zenbait gaixotasun diagnostiratzerakoan, dislexia kasu. Parkinsona eta Alzheimer bezalako gaixotasunen diagnostiko goiztiarra egiteko ere balio omen du. Psikologian ere aplikatu daitezke, baita beste esparru batzuetan ere. Merkatu azterketak egiteko erabiltzen da orain, jakiteko zer produktuetan jartzen dugun arreta erosketak egiterakoan supermerkatuan, edo webguneak nola irakurtzen ditugun. Industria munduan 3. besoaz mintzatzen hasiak dira. Fabriketako langileek batzutan eskubiak behar dituzte makina batzuetan lan egiteko. Zirugiak edo ebakuntzak egiten dituzten gelatan. Ez da, adibidez, zirujanoak bi eskuak okupatutak baldin baduzka, 3. beso
Horrekin begiarekin nahiez beste gailuren bat aktibatzea, ez? Gailu bat aktibatzea edo daturen bat bilatzea eskuak mugitu gabe. Eta horretan ere, aplikazioak ere badaude bai. Ulertu zientziak, ikasi zein diren aurrerapen berrienak. Emaiozu jaten adimenari zientzia ... Begiraga estimatzeko ereduak garatzen dituzte. Irisa detektatzeko algoritmoak. Zer da hori? Buruaren eta aurpegiaren jarraipenean ikertzen dute. Baita buruaren jarreran ere. Kamarak gure aurpegian irudia grabatzen duenean, lehen behar dugun lehenengo gauza da aurpegia detektatu, pentsazazu. Kotxe baten barnean baldin bazaude, kotxearen barnean irudiak beste zenbait gauza izan ditzazke, ezta? Orduan zure aurpegia detektatu behar du, aurpegiaren barnean zure begiak, begien barnean irisa edo pupila, eta horretatik aparte, horrek zure buruan daukan orientazioa edo direkzioa. Orduan irudiaren inguruan gauza asko behar dira eta zailtasun asko aurkitzen ari gara, baina erronka bat da, ez? Erronka izugarria. Izan ere gure begien mugimendua datu personala da. Sensoreek gure informazio biometrikoa biltzen dute. Gure etnia, ditugun gaixotasunak, gure sexu lehentasunak edo drogak hartzeko ohiturak bezalako informazio sentikorra. Horrek zesan nahi du. Gure begien mugimendua aztertuz gure burua identifika dezaketela? Ona da? Txarra? Gure begirada erabat lotuta dago gure arreta prozesuekin. Gure arreta deitzen duena eta interesatzen zaiguna begiratuko dugu. Beraz, informazio horrek esaten du nor garen, zer nahi dugun, zer bilatzen ari garen, eta hori aurkitzeko ditugun zailtasunei buruz. Zenbat denbora begiratzen dugun objektu bat. Objektu horren ze partetara begiratzen dugun. Zenbat aldiz begiratzen dugun objektu hori. Informazio hori testu inguruko beste faktore batzuekin lotuta, gure izaerari eta gure portaerari buruz asko esaten dute. Beldurra handia ematen du horrek, ez, Arantxa? Bai, kuriosoena da oso kontrol gutxi daukagula horretan. Ni kontrolatu dezaket eskuarekin gauza bat egitea edo beste bat egitea. Baina nora begiratzen dudan eta zenbat denbora begiratzen dudan objektu bat ez da kontrolatzeko hain errez. Eta nik nire begiak mugitzeak, horren atzean dauden barne prozesuak izugarriak dira. Atentzioarekin zerikusi daukate, emozioekin zerikusi daukate, gure izaerarekin zerikusi daukate. Begiarik jarraitzeko teknologiak hainbat esparrutako arloak biltzen ditu. Informatikatik hasi eta psikologia arte. Irudiaren prozesuak, elektronikak, optikak eta beste askorekin batera zerikusia dute sistema horien diseinuan eta erabileran. Azken urteotan adimen artifiziala erabiltzen hasiak dira. Horren hasi gara gehiago, orain arte ziren hainbeste erabiltzen. Egia da eye tracking sistemak existitzen direla eta sistema komertzialak daudela, baina oso aplikazio gutxi dauzkate. Erabiltzen duten hardwarea oso berezia delako, normalean espezialista baten laguntza behar duzuelako, eta eragozpenik nagusiena da ezin zarela mugitu. Beraz, aplikazioen eremua oso estua da. Zer nahi dugu? Nolabait aplikazioen esparrua zabaltzea. Horretarako, teknologia merkeagoa izan beharko du eta errazagoa nolabait, adibidez, webcam kamera batekin eye tracking egitea edo eta gure mugikorreko kamerarekin orain edozein aplikazio instalatzen dugun moduan, beste aplikazio bat instalatzea eta horrekin gure begiekin eta telefonoaren kamerarekin eye tracking egitea. Orduan, horrek zabalduko luke aplikazioen eremua. Hortarako, interesgarria ikusi da adimen artifiziala erabiltzea, eta horretan ari gara. Egin dezagun istorio pixka bat. Duela 50 urte hasi ziren horren inguruan ikertzen. Oide moduan, aitzindariak militarrak izan ziren. 5 hamarkadatan ordea gutxiengo baten kontua zen. Gaur egun berriz, konpainia indartsuak, aitzindariak, ari dira ikerketa honetan. Facebook edo Apple kasu. Nik gogoratzen dut, nire lehenengo kongresura joan nintzenean, eye tracking inguruko kongresura joan nintzenean, 2000 markadaren hasieran, laukatu ginenan, familia bat ginen. Pizkanaka, gauza azten joan da, baina oso mantxo. Oso motela izan da teknologiaren garatzea. Batez ere, aplikazioen merkatua oso txikia zelako. Baina nik uste pizkanaka, enpresa teknologiko handiak,
hasi dira honen inguruan interesa jartzen. Orain dela urte batzuk hasi ziren ja jendea gure kongresutara bidaltzen, Facebook, Apple edo Microsoft ere bai, eye tracking konpainia txikiak erosten hasi dira. Horrek nolabait teknologia honen interesaren adierazgarri garbia da. Nik uste enpresa hau garatzeko daukaten ahalmena ikusita urte gutxitan aurrerapen handiak ikusiko ditugula. Nafarroko Unibertsitate Publikoan low cost sistemaren garapenaren aldeko apustua egin zuten duela urte batzuk. Horretan ari gara, irudiara prozesatzen ari gara, adimen artifizialeko algoritmoak erabiltzen ari gara, eta 20 urte hauetan garatu dugun konozimendu guztia aplikatzen ari gara. Gure abantaila hortan datza. Ez dugu Google daukan teknologiak edo Facebook daukan teknologiak, baina daukagun ikertu dugun guztia eta sistema hauei buruz daukagun konezimendua oso aberatsa da. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Sukaldean sartuko gara orain Arantxa Villanueva ingeniariarekin. Zientzia, bor-bor. Teknologia guztiak bezala bere alde onak eta bere alde txarrak ditu begirada jarraitzeko softwareak. Zein da zuretzako alde positiboena? Batez ere, elbarritasuna handia dauzkaten pertsonentzat komunikazio tresna bat garatzea, medikuntzan edo gaixotasunen diagnostikoan daukaten aplikazioak batez ere. Eta beldurgarriena? Gure buruari buruz ematen dugun informazio kopurua izugarria da eta ona edo txarra den ez dakit, baina beldurgarria bai. Zein da zuen erronka nagusia? Hola nire ametxetan funtzionatzen duen eye tracking sistema merke bat lortzea. Errealista izan da urrats edo pausu batzuk ematea eta teknologia honi buruz zerbait gehiago jakitea. Igogailuari begiradaz deituko aldiogu? Bai, nik uste baietz. Posible izango da. Eta diru atera? Pandemiak erakutsi digun gauzateriko bat da eskuak asko grabitu behar ditugula, eta gero eta gauza gutxiago ukitzen baditugu, hobe. Beraz, taktilak ez diren gailuak gero eta gehiago ikusiko ditugu eta horietarako eye tracking erabiltzea soluzio bat zinaitek. Mundua begiradaz kontrola aldezakegu? Ziur eski baiet, sagu batekin kontrolatu badezakezu begiarekin ere bai. Eye tracking ezkutuan dauden desioak irakurtzen ditu, beldurrak ere bai, bakardadea ere bai? Bai, segur. Barru-barruraino sartzen zaigu. Bai, guk pentsatzen dugun baino informazio gehiago ematen dugu. Guk ez dakigun informazio ematen dugu. Dena isladatzen duten begiradak eta ezer esaten ez duten begiak aldaude. Begi guztiek esaten dute zerbait. Eta gutxi esaten badute ere informazioa da. Irudi bakarra 11 begiratu? Noski gehiago ere. Bai, fijazio guztiak aztertu dezakegu, zenbat denbora eman duzun puntu bakoitzean, ze patroi egin duzun, zenbat aliz bueltatu zaren toki berdinera, bai, noski. Egiten diren ikerketa hauetan normalean pertsonak burua handia izan behar duzu konklusio sendoak ondorioztatzeko. Begiak arimaren ispilu aldira? Beti. Pentsazazu, egunean egiten ditugun begien mugimenduak milioi bat baino gehiago direla. Eta daukagun informazio kantitatea izugarria da. Hor zailtasuna da informazio hori itzultzea. Eta informazio horretatik gure interesei buruz informazio ateratzea, gure izaerari buruz informazio ateratzea, nor garenen buruz informazio ateratzea eta azterketa guzti hori edo hori beste ikerketa arlo zabala da. Guri begira dauden begi horiei begiratzen aritu gara 12. atal honetan. Prestatu dugun zientzia salda zuen gustokoa izan delakoan, izan ongi. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.